Aurten udalak antolatuta eta txistu taldearen laguntza, ore handiz aurkezten dizuegu 50. edizioa bete duen Hondarribiko txistularien kontzertu nagusia. Honen 50. edizioa are bereziagoa izan dadin, luxuzko gomidatua dugu. Zuekin, aurkezpenik behar ez duen ere, Gorka Sarriegi. Eskerrik asko. Ohore bat izango da, hainbeste maite duan jendearen aurrian jotzea, herri bertan. Horrelako txistulari, musikari eta koreak ere. Mila esker dene. Itxaroten ari gera, arratxalde honetan, zerbait aurkeztikotan, jende honen aurrera, emetik ateratzeko, kanta berri bat opan, zuek ez askertzeko, arratxalde honetan, honetan, honetan. Thank you.
txalupak, zarmatak guztiz guztiak okutuzua. Lenguko eguraldia da, momenta udar itxasi da, trumoiak sumatzen dira, itxasetzen horretan. Izango ez genukeela, bere familiari opari xume bat eskaini nahi genioke.
urte betetzera duan elkarte bat, Euskal Herriko txistuei elkartea. Pues elkarte hori izenean, Ondarrabiko txistu taldeari, mesedez, Ondarrabiko txistuleak zutitu mesedez, zutitu. Euskal Herriko txistuei elkartearen izenean, gure zorionak eta eskerrona zuen herrian egin duzuten txistuaren alde eta euskal kulturaren alde egin zuen lanaren gatikan. Jarraituaz aurrekoen bidea eutsi hori. Txalo behar bat baino. Babai, iritsi gara berogeita hamargarren ediziora, baina hau ez da hemen geldituko. Jarraituko dugu ekintza honekin, aurrerantzean ere. Uste bai dugu merezi duela. Merezi duela euskal kulturak, merezi duela txistuak, eta nola ez, urtero guen zutera etortzen zaraten guztiok. Eskerrik asko. Aurrekoek hasia jarri zuten, ifini zuten, eta guk berrogeita hamar urte geroago begira ze bizitasunakin, ze gaztetasunakin, kasu askotan, eta ze gaurkotasunarekin segitzen dugun. Ondarriko dalaren izenean hori eskatu behar nion txistu taldeari, esan duen hori berbera. Bueno, hemendik 25 bat urtera, elkarrekin egon gaitezela, denen parte hartziarekin eta beti ere, euskal kulturgintza zalantzari gabe txistua eta ondarbitartasuna lotzen. Beraz, herriaren izenean, min esker, eta ondo pasa dezagula, oraindik ere, zen ikuste dut, oraindik azken agurrez dugula egin, ez? Eskerrik asko.